bueno, ba, azkenean lehenengo bizi izan dugun pandemia honengatik, ba oso ondo etorri zaigu, bai diruagatik eta bai rekonozimenduagatik. Eta batez ere, ba, gure aitarentzat opari bat, ez? Aita eta aitonarentzat opari bat, ba, egin duten lan guztiarengatik. Eta hori izan da, eta jaso dugun jendearen berotasuna, jaso ditugun komentarioak, oso hori izan da, mo, energia bat, aurrera jarraitzeko, lanean jarraitzeko, eta oso oso polita izan da. Ilusioz hartu dugu saria, lanean jarraitu behar dugu, egia da erronkak zaila dela, baina, bueno, gauza ideia berriekin eta proiektu berriekin, pues, aurrera jarraitzeko asmoa egin gaude, ez.